guztioi, ongi etorri. Bueno, tarteka hitzaldiak ematen eta ibiltzen naiz. Eta egia esan asko hitzein da asko idazten deu, eta asko gogotatzen deu, gauza askotaz. Baina justu gaur hemen proposatzen den gaia horretaz ere gogoetatzen dugu, baina segurazki da justu gai zaiena niretzako behintzat. Alegia motivazioa, alegia zergatik. Eta hori da segurazki gutako askoren, hemen gauden gutako askoren, ba, motivazioaren oinarri batez, zergatik. Hau da, zergatik izango gara euskaldun. Zergatik gure seme-alabak izango dira euskaldun. Hori da nik uste azken 50-60 urtean euskalgintzatik eta pentsamendutik eta egin den galdera, zergatik. Bai? Berez, dano dakigun bezala, erresago denean beste hizkuntza baten moldatzea, bizitzea eta bueno, erosotasun handiagorekin egin dezakegunean. Kontutan izaki guztiok, gutxienez elebiduna garela gainera, ez da, orduan, zergatik. Eta zergatik hori, bueno, erantzun asko izan litzazke. Gero eta erantzun gehiago, gero eta arrazoi gehiago, ba, orduan eta hobeto. Gero eta anitzagoak, orduan baina hobeto. Zergati horrek, badu neregan oinartzen dute ala dela, neregandaka angustia bat. Da, angustiatik egiten dugun galdera bat, ez da? Ez da, behar bada pizipoza ere ematen digu, hori segurua da. Baina galdera sakonean angustiatik dator. Alegia, galtzetik gatoz, behar bada orain irabazten ari gara edo ez, bueno, hori beste debate bada, baina galera batetik gatoz. Eta badugu motxila bat non pasa behar dugun, guri pasa diguten bezala. Hori, nik etxetik jaso dudan enean, beste kasu batzutan, etxetik jaso ez, edo beste lurralde batzuetatik etorri, edo hemen bizita ere beste hizkuntza batean hasi, edo bizi, eta zergatik hurbiltzen garen euskerara. Bueno, nik hitzaldi nahiko egituratu antolatu dut, baina bueno, konturatuko zarete ez dudala bate egituratu egingo, ze naiz kapaz, naiz eta dana idatzi eta dudan. Azalpen txiki-txiki bat lehenengo, pixka bat kokatzeko, Zergatik hori, zergatik izango gara, erantzun bat du gutxienez, nahiko orokorra, eta da, bueno, zergatik hori edo esan nahi dut, beti hautatu inbarko dugula euskera. Beti hautatu inbarko dugula. Ni hilarte, nire bizi osoan, hautatu inbarko dut. Konstienteki, inkonstienteki, automatikoki propio horretara jarrita edo ez, baina beti hautatu egin barko dut, bai? Eta susmoak nire semeak ere hautatu egin barko duela, Honekin esan nahi dut, gaztelera dun edo frantses dun ele bakar batek ez duela hautatzen, ez du hautatu beharrik, bueno, besteak beste, segurazki beste hizkuntzik ez duelako, orduan daka frantsesa edo mimika, espainola edo mimika, edo besterik gabe, inork bere bizitza normalean, oroar, bere mugetan, bere herrian, bere etxean, bere eskolan, bere auzoan, bere tabernan, bere kultur konsumoan, inork ez diolako eskatzen hauta dezan, ez? Hortxe daka. Alde horretatik esango dugu, gaztelera dun iztunen komunitatea oso trinkoa dela, eta frantses dun iztunen komunitatea oso trinkoa dela, eta gu bateko edo besteko edo bietako garen enean, ba, iztun, trinko eta komunitate kide garela, badugula komunitate linguistiko trinko bat, baina aldiz, euskal iztun garen enean, gure komunitatea ez da trinkoa, sakabanatua dago, gero eta gehiago, datu soziolinguistikoek hori esaten dute, nahiz eta gero eta gehiago izan, euskaldunak gero eta sakabanatuago gaude, hori izan liteke ona edo txarra, esan nahi dut, geografikoki zabalduago, alegia,
zonalde erdaldunak zirenak euskalduntzen ari dira, eta euskaldunak zirenak erdalduntzen. Bueno, horrek izan zake bere makurra, hori beste gai bada, baina gero eta sakabanatu gaude zentzorretan geografikoki, ezta. Eta trinkotzea importantea da. Bueno, hori pixka bat kokatzeko. Gustatzen zait beti hitzaldia kokatzea hortan, ez? Bueno, ba, gu gea iztun anormala gara. Eta izango gara, beti. Iztun anormalak euskarari dagokionean. Eta hori, ba, izan daiteke zorte bat ere bai. Eta arazo batzuk ere ematen ditu. Bueno, nola izan, nola egin, aneragin. Hemen ikusten duze marrazki bat, hau agertu zen, urrian, bueno, argazkia urrikoa da, aurtengoa, eta Dimako frontoian edo marraztu zuten, ez da? Egiten dugunak egiten gaitu. Jartzen du, emakume baten burua, eta nola baite, ba, ahotik irtetzen den zerbait, beraz, hitzak, hitz egiten duen horrek, egiten dugun horrek egiten gaitu, ez? Esan nahi du. Bueno, hau nik ulertu dut, ba, nik pixka bat korrikarako idatzi nun aldarri horrekin edo pixka bat ari segida bat ematen diotela, ez? Beste modu baten esaten, ez da? Nik aldarri hartan esaten nuen egiten duguna gara. Bai, egiten duguna gara, hau ez da, ez idea berria, ez hizkuntzari aplikatu daitekena, egiten duguna gara, bueno, ba, mila autore askok aipatu dituzte, aipatu ezakegu Kant, aipatu ezakegu Sartre bera, esate zuenean, guk egiten dugun guztiak, bere ondorioa du, beraz gure ekintza guztiak erabakiak dira, ba, nunbaitera iristeko, eta ia berriago bat, eta behar badazken aldiko, bueno, ia markada batzutan, ba, oso indarra handi hartu duen beste filosofo bat, Judy Butler, behar badazagutuko duzu, feminismoarekin oso lotua, lehengo astean Bartzelonan egon zena, eta Judy Butlerrek esaten duna da egiten duguna gara, baino gehiago esaten du nahi duguna izan gaitezke. Nahi duguna izan gaitezke. Alegia gu ez ga jaiotzen zerbait izateko, baizik gu gure burua egin, desegin, deseraiki eta eraikiko dugu. Eta berak hori generoaren planoan planteatzen du, eta hizkuntzaren planoan ere planteatu liteke, eta beak hor transitoak, ez? Garenetik beste nunbaitera mugitu gaitezke, beste norbait izan gaitezke, arabak hautsiz edo ez hautsiz, baina guk aldatu dezakegu, bidea egin dezakegu. Bueno, hori netzako esperantzarako lezio bada, ze esan nahi du ez gaudela kondenatuak, ezta? Eta bueno, transitoak eta horrelako kontuak lutxoegiak asko daki, eta transito linguistikoa berak oso ondo egin du, eta esplikatuko du hori zer dan, ezta? Bueno, nik horrikako mezua irakurri nuenean, egun hartan bertan, jakin pentsatuko zuen bezala, buruz nekin, irakurtzen ari nintzen bitartean oso lasai nengoen, oza, zea baten, kriston jande pila, baina, bueno, lorea, lasai, sartu, kupula batean, ez dago inor aurrean. Eta azkenengo esaldia, iritsi nintzenean, azkenengo esaldia, lehenengo hasiera-hasieran esan zegoen baita ere, eta zen egiten duguna gara, eta azkenengo saldira iritsi nintzenean, esan on, bueno, hau ina da olorea, lasai. Orain ja, behiratu eta gozatu. Eta esan beharren, egiten duguna gara, esan nuen, egiten garena gara. Esan, hau marka. Honeaino iritsi, azken lerroraino zutik aguantatu hemen, eta bain aditza alderantziz jarri. Paperanak, aurrean, eh? Egiten garena gara. Eta gero kontuatu nintzen norbaitek esan zian, Jose ona bukaera hori. Eta sanion bai oso ona. Bueno, pentsatzen jartzen bazara, ba, egiten garena gara ez. Hori da. Hemen jarri dutena, hori baino argiago, egiten dugunak egiten gaitu, ez da? Osa, gu gure buruari egiten digun hori, hori gara gu, ez da? Eta hizkuntzara ekarrita, bueno, honek aplikazio diferenteak izan ditzazke, ez da? Baina bat da esatea, eta ni galdera moduan, hemen galdera desente botako ditut, ez? Baina da, esatea, segun ze hizkuntzetan egin, gauza bera alda. Gazteleraz hitz egitea, edo euskaraz hitz egitea, gauza bera alda. Zer suposatzen du gazteleraz hitz egiteak, eta zer suposatzen du euskaraz hitz egiteak, edo frantsesez hitz egiteak.
zer elikatzen du gauza bakoitzak, nik uste dute galdera horiek importanteak direla. Eta basikoki ideia txiki batetik, gero asko landu daiteke, ez? Baina hizkuntza bakoitzaren posizioak eta hizkuntzen arteko harremanak, incluso borrokak, ezaugarritzen duelako hizkuntza horren nolakotasuna esango dugu. Bai? Hizkuntza ekologiaren oinarri nagusia, oso simple esan da. Hizkuntza guztiek behar dute bere tokia, bere lekua bizializateko garatzeko eta bere gutxieneko bermeak garatu alizateko, ba, nola baite, loretu eta bizitza duin bat izan dezan, bai? Eta horren ondotik, beraz, hizkuntza txikiei, ba, ekologiak planteatzen duen bezala, animalien eta landaren aniztasunaren babes integral batean, hizkuntza txikiek behar dituzte beraien arnasguneak, beren guneak, ez hor bizi eta betirako arresi artean egoteko, baizik eta hor egon indartu eta gero ba, leioak ateak irekita kalera irtetzeko, ezta. Eta honen ondorio nagusietako bat, da, esatea, hizkuntza txikien alde egiten dugun guztia, hizkuntza guztien aldekoa dela. Aldiz, hizkuntza handien alde egiten dugun guztia, gainontzeko hizkuntza guztien kontrakoa dela, oro har. Ulertzen da ideia hau, bai? Gaztelera janiten gaitu. Euskararen normalizazioak ez du beste hizkuntzen desagerpenik ekarriko. Eta iristen gara momentu batera non halako mai hartu dugun eta arriskori dugun, ba, saiatu beharko gara orain arte gurekin egin dituzten politikak ez beste batzuk egitea, beste hizkuntzen hiltzaile izan ez gaitezen, ezta? Orduan, horregatik gaur eta hemen, Euskal Herrian, eta gero Euskal Herria geografikoki ere anitza da, soziolinguistikoki ere bai, eta hor beti nabardurak gora eta bera egin behar dira, baina ideia orokor bezala esan daiteke gaur eta hemen gazteleraz hitz egiteak konotazio eta ondorio batzuk dituela, euskaraz egiteak beste batzuk, eta frantsesez egiteak beste batzuk. Bueno, hori hor utziko dut. Norri izan, bueno, barkatuko jaze, baina ni alduntzea aipatu gabe, ba, ezin naiz, ezin naiz maiuntatik irten, behar badaia nazkatuta egongo zarete, ez da? Baina, bueno, alduntzea da, baita ere, feminismotik hartu dugun termino bat, baina, bueno, euskerak beti esan du, ez da? Norri izatea, ba, norri izatea da alduntzea, ez da, galdera hainbeste nor gara, baizik eta nor, nor, ni ba naiz nor, ez da, ni ba naiz nor, hartarako, bestetarako, edo, bai. Hemen ideia komplikatu xamar bat, baina niretzako importantea dana, eta praktika batzutan, hizkuntzaren bueltako praktika batzutan, ba, iruditu zaidana, funtzionatu dezakela, edo jendeak ulertzen duela, ez da. Gaur egungo kontestu soziopolitikoan, horiek ere asko aldatzen dira, eta, bueno, ez gaude garaian, behar badago indela 20-40 urte, ba, tesi handiak egin, eta aborrela da, eta komunismoa hau da, eta orduan tesi eta egia handiak aspaldir hori zian, eta orain gabiltza tesi txiki eta egi txikiekin lekuan lekukoak, eta aldala denak saretu eta zerbait koherentea osatu, ez da. Orduan, alduntzearena, edo norri izatearena, bueno, ba, bada, handia izanagatik, bere bokazioan edo pretensioan, bada, maila txikietan funtzionatu dezaken zerbait, ez? Pixka praktikara edo konkretura jetxita. Zer norri izan, danok izan nahi dugu norri, ez da? Edo zerbait, edo kontuan hartuko gaituzten eta gure tokia emango diguten mereziko dugun pertsona, ez? Izan nahiko genuke, ez da? Bueno, alduntzea, feminismoak esplikatzen duen bezala, alduntzea ez da bakarrik norberaren alduntze individual bat, ez da talde terapia egitea, baita ere, osondo dago, baina hori baino gehiago da, ez? Hor esaten dana da, egin behar dela, nola bait, alduntze hori, persona baten,
ezaugarri jakin bategatik edo generoa dela, edo hizkuntz minorizatua dela, edo etorkina dela, edo nolabait hegemoniak, edo normala den horrek aspiratzen dituen jende guzti horren alduntzea bideratzeko, ba, kontutan hartu behar diela, bai arrazoi emozionalak, bai kognitiboak, bai prestigiozkoak, bai politikoak, bai soziopolitikoak, bai ekonomikoak. Hoi edana kontutan hartu behar diela. Osa, bat ez dala berez, murriztua, txikitua, minorizatua, berez. Baizik eta ingurunearen konparazioan gara. Ta hain zuzen gu geu ere, hiztun gisa minorizatuak baldin bagara ere, euskaldun hiztun gisa minorizatua baldin bagara ere, erdaldun edo frantses hiztun gisa hegemonian gauden jendea gara, ez da. Edo ta beste eremu batzutan ere hegemonian gauden jendea gara, ez? Hasita gure azalaren kolorea, gure bizi maila eta horrelako guztiengatik, ez da? Ordan, gure baitan bizi ditugu subordinazioak eta hegemoniak, ez da? Orduan, alduntzea barin bada eremu guzti horiek kontutan hartzea eta hori aztertzea, bigarren urratsa da, hori eraldatzeko bokazioa izatea. Eta hori da, feminismoaren aldarri nagusietako bat gaur egun, ez da? Osa, eraldatzeko sortzen da. Ez bakarrik markatzeko edo identifikatzeko, baizik eta eraldatzeko proposamen bat egiten dut. Proposamen horren barruan importanteena da, esatea, bueno, aztertu dezagun botereak nola funtzionatzen duen, gure baitan, gure kolektiboetan eta gure gizartean, nun dago boterea, boterea goitiberako boterea izan ohi da normalkita ala da, baina boterea sare handi joan beste botere maila bada, baita ere. Orduan, hori ikasi behar dugu identifikatzen, botere horrek kentzen eta ematen dizkigun privilegioak identifikatu behar ditugu, eta horren arabera, proposatu dezagun, harreman sistema, botere sistema, modu justuago eta berri bat, ezta? Bueno, eta honi guztia ze ikusiak euskararekin, hori da galdera. Bueno, ba nik uste dut, momentu honetan, lezio hori badala euskararen zate importantea. Euskaraz zergatik esan dugu, ez da lehenengo galdera, zergatik euskaraz. Eta bigarren galdera. Euskaraz euskaragatik bakarrik. Esaten badugu euskaraz egitea hizkuntzen planoan, printzipioz eta oinarri gisa etika bat baduela nun gainontzeko hizkuntzen alde ere egitea baden, hori euskara-euskaragatik bakarri da, ero da, euskaraz eta gainera plus badakago. Bai? Jarrera berdinzale bat, jarrera justuago bat aldarrikatzen ari gara. Orduan, euskara-euskaragatik bakarrik edo euskararen bitartez beste zerbait gehiago. Eta beste zerbait gehiago zer da? Bueno, hor bakoitzak bere erantzunak izan ditzazke, ezta? Baina beste zerbait gehiago da ahalduntzea herritar gisa, adibidez. Hizkuntzaren berreskurapena, geure buruaren berreskurapena hiztun minorizatuaren heinean izatea herritar gisa ahalduntzea, herritar gisa zentrora pasatzea. Ez bereiztea herritar eta euskal hiztun izatea. Gauza bera bezala adiraztea. Honekin esan nahi dut, euskalduntzea ez dela kapritxo bat, eta bueno, Gipuzkoa, Araba eta Bizkaian, badugu hizkuntza normalizazioaren zera, badugu hizkuntzaren ofizialtasuna, baina iparraldera jungo bagina, iparraldean kasi eman lezake zenbaiten, eta bereziki botere publikoen begietara, batzutan kapritxo edo horrelako zerbaiten gixako zerbait litzatekela euskera, ez? Norbaiten peinatzen da horretan, zerbait folklorikoa, txikia, batzuri, onartuko diegu, leku batzuetan, bai? Orduan, euskeraz alduntze horrek, edo euskalduntzen da norrek, edo euskerara datorren norrek, edo euskal munduak ematen du, hori zer da? Zer ematen digu persona bezala? Zer ematen digu kolektibo bezala? Bueno, alduntzea. Eta 5 minutu ditut.
baina labur egingo dut. Azken aldiko soziologian, da, hau esaldi utxu badaz, soziologoak munduan egongo dira 1.000.000 bakoitza bere gauzak esaten, baina, bueno, nik nahi interesatzen datena hartzen dut, eta hitz egiten dutenean zergatik jendea dator nunbaitera, zerbaitera, zergatik dator, bai, motivazioaz, aigea galdetzen. Eta esate dute, orain dela urte batzuk, identitatea zela importantea. Ni euskalduna naiz, bai? Edo ni bilbotarra naiz, edo ni espainola naiz, bai? Identitatea nolabait aurretik jaso dezun mundu, esango dugu zure mundu, alik eta zabalen hori, baino trinkoa dena, trinkoa da. Ni espainola naiz, eta Espainiak bere muga ditu, bere hizkuntza ditu, bere estatua du, bere kultura du, ni hori naiz, ez? Ondoren aldatu zela eta etorri zela pertenentzia. Eta pertenentzia gehiago da zuk ja dagoeneko ez jaiotzez, baizik eta nolabait urrats bat ematen duzu nunbaiteko izateko, ezta? Eta hor adibidea jartzen da, adibidez, ba ni Athleticekoa naiz. Beraz, agian, ez edo bai, baino jungo naiz eta sozio egingo naiz eta ordainduko dut kuota bat. Eta egunkarian segituko ditut emaitzak, eta hori izango da nera. Orduan, ni nungoa naiz, ni Athleticekoa naiz. Bai? Pertenentzia, ez hainbeste identitatea, pertenentzia. Hirugarren fasera pasaginan, esaten dute kontsumoa. Nei identitatea kontsumoak ematen dit. Zer konsumitu ura naiz. Ze kotxe dut, nire kotxe esaten dut zerbainitaz. Nola jazten naizen, nune pasatzen ditudan oporrak, ez ditudan pasatzen, nun erosten dudan, nun ez, horrek identitate bat emateit. Edota nere identitate nahiak asetzen saiatzen da. Nik izan nahiko nukeen ura. Bai? Bueno, krisi ekonomikoa eta gero, laugarren bat agertzen da, eta gaur egun oso indarrean dagoena da, eta da parte hartzea. Ni naiz parte hartzen uzten didaten leku hartako. Eta hori, bada gaur egun, bada bilen diskurtso bat, bai? Nei ez deitu ezertarako, ni naiz publikoa, ni naiz pasiboa, ni etorriko naiz, iritzi eskatuko diazu, eta areago, gaur egun, parte hartzea, ez parte izatea. Eta parte izateak esan nahi du, etorriko naiz, iritzi emango dizut, eztabaida taldetan egongo naiz, eta erabakietan parte hartzeko, eskubidea eskatzen dut, bai? Orduan, honek dakar ja beste planteamendu oso bat, esango nuke gobernantza maila orokorretara, ez da. Euskararen planora etorrita, ba nik uste dut euskararen planoa eta zuek ibiltzen zareten mintzalaguna eta horrelako ekimenetan edo herrietan, udaletatik edo kultura elkartetatik, euskara taldetatik sortzen diren horietan, gaur egun ezinbestekoa dela parte izatea eta parte hartzea. Euskara korti pasa behar dula. Zail iruitzezat, inor, bestelako motivaziorik gabe bentzat, inungo klubetara apuntatzea, ez badiote gutxieneko parte hartze bat bermatzen. Bueno, hori da bat. Bigarrena da, lehen esan dugu, erdaldun eta frantsesiztunen komunitatea trinkoa dien heinean, esan nahi du trinkoa dia eta oxigenoa barra-barra dutela, beraz, ez dago auturik, ez dago autu beharrik, eta autua egongo balitzere, ez dago autu posiblerik hizkuntza bakarra dagoelako. Bueno, guk beti hautatu behar dugunez, nola sortu ditzakegu gune batzuk, nun hautatu behar ez dugun izango. Eta hori da, oxigenoa emango diguten eremuak. Alegia, euskeraz hitz egin beharko dugun eremuak. Besterik gabe, hala egin behar dalako. Bai? Hor badago oxigenoa bermatu edo oxigenoa behartzen dune kontu bada, bueno, ba, ikastolen elkarteak adibidez azken bi urtetan uste egin dula, gauza bat, eta da, udalekuetan juntatzea Mauleko eta bastakit, Dimako jendea. Eta hor gauzako oso xinplea dira. Omimika o euskera. Ez da beste erantzunik, nola, 12, 13, 14, 16 urte dituzten, bueno, ba, geire interesatzen daizun gauza da, komunikatzea, egotea, ligatzea, ezagutzea, bueno, beraz, hor, behar bada, ume hoiei, bai Maulekoei, eta ez ditutain beste ezagutzen soziolinguistika hori, baino bai Dimakoei, edo, bueno,
Bilbo, Barakaldo, osa zonalde, oxigeno gabeko zonaldetako hoiei, arazo gehiago zaie euskeraz egitea, eskola ikastola, rengelan, pasilloan edo patioaren bueltan, eta ez hainbeste, maulekoekin udalekutan egotea. Beraz, dia, alabeharrezko egoerak sortzea. Bizipenetatik, netzako hori interesgarria da. Ni bizi naizen herrian, oantxe 25 urte bete dira, euskeran murgiltzeko barnetegia dago, eta bueno, aste bete, gutxixo, pasatzera etortzen dira ikasleak, gazteak, 10, 11, 12, 8, 9, horrelakoak, Bizkaia, Araba eta Gipuzkoatik. Eta bertako irakasleak esate zidan nola beraiek egoen dela 25 urte hasi zian egin euskeraz, egin euskeraz, egin euskeraz, egin euskeraz esaten. Eta orain aldatu dian beste zera batera, ezta. Orain ez dut esaten egin euskeraz sekula, naiz eta gazteleraz jardun, ara joeten dienak eta jakin euskeran murgiltzera eta euskera hobetzera eta dijoazela. Ez diete esaten eta esate zidan beraien helburua da egin dutena da identifikatu gazte hoientzat, gaztetxo hoientzat zer da importantea. Gazte daude 4-5 egun barnetegi baten herrian, beraientzako zein da momentu bizitza osoan aztuko ez duten momentua. Eta momentu hori da pijama jazten ari direneko momentua. Orduan, pijama jantzi zu jantzi komunera literak hemen jarri neska mutilak ez da izeta hor. Daude pare bat ordu, bizitza, benetako bizitza, beste dana rollo bada, eta hori da benetako bizitza, eta orduan beraiek nahi dutena da hori bizi duten horiek, beraientzako zentrala dana, persona bezala, euskeraz bizi dezaten. Ez hainbeste euskeraz hitz egin dezaten, egiten badute hobeto, baina bizi dezaten euskeraz, euskal giro batean, eta nolabait beraien bizitza iniziatikoaren zatitxo bat, gutxienez, esatea, banik, hori deskubritu nuen euskeraz. Bizipenarena. Hombre, aldaketa honek, 25 urte eta gero, sortzen dizkizu bi aldarte bat, buah, hainbeste galdu deu. Baina uzten ditugula, konformatzen gara, bueno, ai, ke guapa estaz, el pijama, ese lleva rosa, este no se que, que no se que, hori espainolez esatea, baina, euskal giroko, zea batean, horrekin konformatzen gara, eta ja arauak ez dier txikorrak, osa ez da jartzen, hemen euskera zitzein bardata punto pelota, alde batetik bada baita ere, alde batean tristura ematen du, esatezu, boa, galtzen ari gara, ez da? Beste alde batetik, behar bada egia markatzen, beste bide bat, nun alabeharrez pasa beharko dugun, ze bueno, euskerarena, generoaren abezela, dana izango da, irabazita galduko borroka bat. Bueno, bela xeukatuko, eh? Ez da ipasatzen nahi nahizen. Bueno, hau bida. Azkenen goz, motibuzetako, motibatzeko arrazoi nagusietako bat, netzako personalki eta egin izan ditudan lan kolektibuetan eta praktika kolektibuetan leku diferentetan, importantea da kultura. Eta nik uste dut hizkuntza bat ikasten jardun dugun guztiok, izan euskera, izan ingelesa, izan beste bat, kulturaren ezagutzak motivazio handi bat ematen dizula, hizkuntza hori zeureago eta nolabait halako balio, bueno, humano edo zuri balio dizutenak beti bezala, bizitzarako balio dizuten horiek elikatzeko. Eta bueno, hizkuntza kultura lotuta doazen bi elementu dira. Kultura ez da bakarri konsumitzea, kultura da sortzea. Eta horretan, ustete, importantea dela, talde hauetara biltzen dan jendea kultura sortzen jartzea. Bakoitza bere maian edo bere zerarekin. Bueno, han eragin, nola egin eta norri zan, orain alderantziz jarri du titularra, ze galdera da zein da ordena egokia, ez? Osea, nundik hasten gara? Hitzegitetik pasatzen gara kontzientzia edo atxikimendua deitu nahi dan bezala, edo erabakia edo autua egitera, eta ondorioz eragiten dugu, eta bagoaz sortzen euskal mundu bat, edo lehenengo kontzientziatzen gara eta kontzientzia horre dakar jarrera bat, portaera bat. Bueno, seguraski, modu diferentetan gertatzen da segunetan hon, ez? Eta bueno, hau da, Marx berak ere
zuen bura uste handietako bat, ezta? Aldatuko dugu gizartea eta orduan langileen ideologia aldatuko da, edo lehenengo langileak kontzientziatu behar dira gizartea aldatzeko, ezta? Bueno, berdinean gaude, zein da ordena egokia, ez dakigu. Segurazki danak praktikatu behar dira, ezta? Peio Jauregi, soziolinguistak, oendala ez gutxi, justu honetaz, idatzi interesgarre bat egin du, ez? Eta berak justu biak planteatzeitu, jarreratik portaerara, kontzientziatik egitera noa, edo egitetik kontzientziara ematen du urratsa, ez? Eta berak hor gutxi asko, eta oso labur esan da, aipatzen du, nolabait bi motatako jende egon litekela, kontzientzia batekin datorrena, motivazio fuerte batekin, kontzientzia zentzu zabalean diote, kontzientzia izan liteke instrumentala baita ere, esan ez, motivazio fuerte bat, banik lan balortu nahi dut edo, eta horregatik noa euskerara, eta beste batzuk datoz, bueno, hasi naiz euskeraz, eta alako batean, banoa deskubrituz mundu bat, edo lagun giro bat, edo bizitza modu bat, edo kultura bat, eta pasatzen naiz esatera, egia da, euskeraz egitea, bada plus bat, ez da. Orduan, berak hor bere izten ditu urratzaileak, bidea urratzen dutena kontzientziatik, eta egokitzaileak. Egokitzaileak normalean gehiengoa gara. Bizitzan persona zerbait barin bada da egokitzailea. Alegia gu egokitzen gea daun egoerara. Eta orain txinara bagoaz bizitzen, esango dugu, nik hemen imardetena da, alik eta gehien, kopiatu txinuek egiten dutena. Hori da nire supervivenzia zena. Ni naiz hasiko hemen gauza estrambotikoak egiten, nik imardet egokitu. Zer jate dute, nola jazten dira, nola moitzen dira. Orduan, joera humano hori askotan gertatzen zaigu. Egokitzailea gara. Orduan, segun eta ze oxigeno jartzen diguten, egokitu egiten gara. Oxigenoren kontzeptua importantea da. Orduan, hemen adibidez Peiok esaten zuen oso gauza poli bat, ez? Zergatik ez osatu, ekimen diferentetan, urratzaileak baditugu, jende kontzientziatua. Eta egokitzaileak barin baditugu, zergatik ez bikoteak osatu. Urratzailea eta egokitzailea, elkarrekin. Bai? Batak besteari zerreman nora eramaten dio. Halabeharrezko egoerak sortzea. Eta bueno, bukatzeko eta hasierakin lotuz, egiten duguna gara beraz, izan dadin ura egin, ez? Bueno, hau da, Igor Elortzak, justu, orain dela gutxi, jarri zuen txio bat, ez da? Idea pare bat bukatzeko, eta da, esaten genuen zergatik euskaraz, bigarren galdera, euskaragatik bakarrik, edo zerbait gehiago emateko moduan gaude, gurea, esango dut, da, mugimendu edo borroka kontrahegemoniko bat, kontrakulturala, zentzu hortan, zanet, status quoaren aldaketa egitera datorrena, horrek ahalbidetzen du gauza gehiagoetan begia jartzea, eta hori edanak inkorporatzea eta euskaratik pasa araztea. Eta hurrengo galdera, Tonutxi psikopedagogoak esate zuen, beti topatu behar dela, ume bakoitzak ze eszelentzia duen. Zertan da ona ume hori? Zein da bere eszelentzia? Eta hori garatu bartzeala, ez da? Orduan, galdera litzake, zergatik euskaraz? Euskaraz soilik euskaragatik, euskara edo zerbait gehiago, euskara eta botere sistema, eta oso hitz potoloa da, edo harreman, modu, bizimodu, berri, politago bat, bizigarriago bat planteatzeko, mikroan hain naiz, eta hirugarrena. Zein da euskarak niri ematen didan eszelentzia? Zertan egiten abona, zer deskubriarazten hau, ezta? Eta bukatzeko, izan dadin ura egin, lehen esan dudana, ez da, dena egin, deseraiki, eraiki, dezakegula. Eta euskaldun tasuna izateko arrazoiak, euskaldun izateko moduak, euskarara irasteko moduak, eta euskaldun praktikante izateko moduak ere aldatu ditzakegula. Eraiki, deseraiki, eta beste modu batea egin. Zein da baldintza bakarra? Guretzako egokiak, bizigarriak eta baligarriak izan daitezen. Eta guretzako diot, individualki, baina bereziki, kolektiboki. Uste, kolektiboan ere jartzea importantea dela.
Eta hoxe, pasa naiz, denboraz.